Zenbakiak ez digute atzedenik ematen. Aurten ia 4.000 emakume izan dira biktima. Instituzioek ahalegin handia egiten ditugu horren kontra borrokatzeko, baina galdera da zer gehiago egin ahal dugu. Uste dut emakumeen momentua da, baita biktimeen momentua ere, bere ahotsa entzun behar dugu, bere esperientzian kontuan hartu behar ditugu gure politikoan.